Bizkaiko Foru Aldundiak 30 urte betetzen ditu ganaduaren osasun kanpainak egiten eta hori dela eta aldundiak eskerrak ematen dizkie profesionalei eta albaiteriei sektorearekin batera egiten duten lanagatik. Haien laguntza ezinbestekoa da beti aldundiarentzat, adierazi du Irene Pardo Nekazaritzako diputatuak. Guztira 12 milioi euro inbertitu dira azken 3 hamarkadetan egin diren kanpainetan. Kate trofikoaren lehen kate mailako ustiategien sanitatea bermatzen duten kontrol programa hauei esker, besteak beste, Bizkaiko ganaduaren 189 gaixotasun askoren kalterik gabekoa da. 2012an 130.000 aberek eta abeltzaintzako 7.000 ustiategik Bizkaiko Foru Aldundiko nekazaritza sailaren osasun kanpainako probak egin dituzte. Osasun kanpainen helburua da tuberkulosia, bruselosia, leukosia eta behien perineumonia desagerraztea aberen osasun egoera ona ziurtatzeko, ikuspegi sanitariotik elikagaien ekoizpena bermatzeko.